Bideo honekin erakutsiko zuet Google Plusen sartzen edo zeuen kontuarekin zelan aktibatzen den Google Plus. Google Plusen sortu izan dut komunitate bat, komunitate pribatu bat, gure arteko lan guztiak juteko partekatzen. Zalantzak planteatzeko edo zeuen komentarioak juteko ipintzen, bata besteari edo niri edo nik ipinetakoak. Sartzen zaetenean korreoan, dano dagoa zeulako zerrenda bat, eta hemen, ziurazki agertuko da jo plus batea zeolako zeo zer. Ez pasari inoiz sartu, klikatu behar duzu hemen, eta zabalduko zaizue lehenengo bider, lehenengo zeuen Google Plus. Nik ja sortu daukaganez, agertzen da zeuen Google Plusa. Gero, hemen, inizio jartzerakoan gainean, agertzen dira aukera batzuk. Tartean dago komunitateak. Klikatzerakoan hor, agertuko zaizue, edo sartzen zaretenean honetan, niri emongo doztazue aukera gonbidatzeko ona. Edo bestela, saiatu alduzuela bilatzen hau, komunitate hau, idatzita hemen, Flipped formakuntza, holako zeu uste dut, eta hon agertuko da, edo hemen, parkatu, buscar comunidades, Flipped formakuntza klikatzen baduzuen, agertuko zaizu hori, eta aldoztazu eskatu, ez pasaizu ailegatu gonbitea, barruan sartzeko baimena. Eta nik emongo ezkizuet, eta hor jongo gara kokatzen elementu guztiak. Ontxe eingot aukera bat. Nik hemen jongo nazi pintzen, adibidez, bideo batzuk. Bideo kaldea izan, YouTubetik ateratako bideo bat, hemen YouTubeen behiratzen duzu bere URL-a konpartiremon eta agertzen da hori, eta orduan klikatzen duzu, kopiatzen duzu hori, eta hemen pega. Alda izan, bideo bat graba, edo igotzea bideo bat. Ze bideo selekzionatu behar dugu, topatzen dugu, eta nik jongo naz, ontxe bertan grabatu duten bideoa igotzera. Bideotekan, eta hemen agertzen da, aurkezpena ez. Azkenengoa indotena, abentxe, hause. Igotzen duzue. Amaitzen danean, añadir vídeo, eta zuk hemen alduzu komentario bat ipini, titulo bat ipini, nahi duzuena. Eta konpartirremon, eta orduan ja, komunitate honetan gauden guztiok ikusiko dugu bideo hori. Aurkezpen bideoekin alduzu egin hau. Bebai, beste bide bat izan da, nik sortu dutela karpeta bat Drive-en, danakin konpartituta, bideoak uste otitzen dana, danok hartu duzue mensaje batean karpeta hori konpartitu dutela, eta orduan karpeta horretara igo bideoak eta berton alitu ikusi. Metodo bila, baina nik uste dut metodo honekin bide batez lantzen dugu ere Google Plusen erabilera, gure artean partekatzeko gauzak, ikaslekin ere erabili nahi badin baduzue, esan, eta ikasle kontsumentuan ez dago baimenik Google Plusen ibiltzeko. Edade arazo bada, eta orduan egiteko edaren beharko zen, taldez talde, eta eskaten baduztazu, ez dakit bigarren batxidoko batekin, edo hori, nik ikasle hori emon behar diet baimena Google Plusen ibili ahal izateko, eta orduan zuek ahal izango sortu nahi duzuen komunitate bat. Konpartir emangot, eta hori agertzen da, nik konparti dutela hause. Hemen hori egiten dugunean agertzen da tutorial moduko pausu batzu jarraitzeko interesante dizenak, eta segituan, jazta, onari emoten badiogu, horren, azten daia bideoa, aldugu ikusi. YouTubera igota badago, harinagoa da. Eta bakarrik URL-a
eta ipintzen duzu eta ez hori zu grabatutakoa, YouTubeen ikusitako baten bat bebai. Vale? Bueno, espero te honeaz, hori. Gogoratu, klikatu hemen, aktibatzeko zeuen kontuarekin Google Plus, eta hori egiten duzuenean, bilatu komunitateetan, klikatzen duzu hemen, bilatu komunitatea, Flipez formakuntza, eta eskatu, niri eskatu, bueno, izan da, erregistratzeko edo gonbitatzeko eskatu. Eta hori nengot zeuekin baimen amon eta sartu komunitatea. Vale?